Beno, arratsalde on guztioi, gaurko osoko bilkurarekin hasiko gara. Beno, lehenengoko puntuan, bidezkoa balitz, aurreko saioko aktaren zirriborroa onartzea, 2026ko apirilaren 29koa. Zerbait esaterik puntu honetan, ez? Beno, orduan onartutzat emango dugu. Eta pasatuko gara antolaketa informazio batzordean irizpena emandako gaietara. Bigarren puntuan, Durangoko Udalaren eta bere erakunde autonomoen 2026ko plantilla organikoa aldatzeko proposamenari hasierako onespena ematea hala badagokio. Zurea da hitza. Bai, arratsalde on denoi. Bai, kasu honetan, baita R P T-a, bueno, R P T-an kargo bi berri sortzea proposatzen da, eta hurrengo plaza hauetan plantilla organikoan be aldatzea. Lanpostuak dira, administratzaile batena, sakian, sake, bueno, sakari atxikitakoa, eta administratzaile interbentzioari atxikitakoa. Eskerrik asko. Bai, arratsalde on. Desde Herriaren Eskubide Independientes vamos a votar a favor de esta propuesta. Sin embargo, sí que queremos decir que nos parece insuficiente. Como ya trasladamos durante la tramitación, nos parece que hay que reforzar otras áreas y en este caso hicimos una propuesta que queda pendiente desde hace bastante tiempo, que es el refuerzo del área de acción social con una nueva plaza. Entonces, como digo, nos parece importante seguir reforzando el ayuntamiento, nos parece correcto que estas dos plazas salgan adelante, sin embargo, creemos que estamos perdiendo una buena oportunidad para incluir esta tercera plaza de acción social que lleva tiempo siendo demandada y que es necesaria. Ados jarraitzen dugu, P S E-ren aldetik, Ruiz andrea. Bai, arratsalde on, gu puntu honen alde bozkatuko dugu, bakarrik esatea que el portavoz de Herriaren Eskubidea, es que es verdad que la mesa de negociación propuso eso, simplemente decir que en el presupuesto de este año este equipo de gobierno ya tiene metido el contratar a una persona para dinamizadora del área de acción social, porque somos conscientes de la gran carga de trabajo que en esa área hay. Eskerrik asko. Eskerrik asko, jarraitzen dugu EH Bildutik, ez? EAJ bukatzeko. Bai, bakarrik esatea, hau aldaketa bat da, etorri behar dira beste aldaketa batzuk, ze azkenien, badekogu aurrekontuetan sartuta hainbat gauza lanpostu desberdinekin, ez da izango bakarra, eta giza baliabideetan lan egiten da, ahal den heinean, eta hurrengo astean bertan, beste bi lanpostu, jarriko dugu R P T-aren aldaketa egiteko, eta baita plantilla organikoan. Eta holan joango gara, ahal den heinean osoko bilkurara ekartzen eta urtean zehar, saiatuko gara dana sartzen. Eskerrik. Eskerrik asko, bigarren ronda behar da. Ez? Beno, orduan bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botoak mesedez. Ederto, aho batez onartzen da bigarren puntua eta hirugarren puntura pasatuko gara. 04 REC 2026 kreditua judizioz kanpo aitortzeko espedientea onartzeko proposamena. Scott andrea, mesedez. Bai, kasu honetan faktura bat da, eta da osasun kolektiborako zaintza egiten dauen enpresarena, eta faktura hau 2025ekoa da, ez zen heldu sasoian, eta zelan, ordaindu behar da, proposatzen dana da gastuaren onarpena eta faktura hori ordaintzea. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi dau, ronderekiko da, ez? Ez? Orduan zuzenean bozkatzera pasatuko gara, aldeko botoak, hau batez, ah, ez. Bale, a ber, errepikatzen dugu mesedez, aldeko botoak? Bale, EH Bildu, Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea aldeko botoak. Kontrako botoak, abstentzioak? Bale, Herriaren Eskubidea abstenitu egiten da, onartuta gelditzen da puntua eta laugarren puntura pasatuko gara. 8 2026, kreditu aldaketa, zenbakidun kreditu aldaketa onartzeko proposamena, kreditu habilitazioa eta kreditu gehigarria modalitatean. Escoto andrea, mesedez. Bai, kasu honetan labur esango dut, guztira ekartzen dana kreditu aldaketa moduan, dira 300.000, 35, 910 eurokoa. Orduan, dau zatituta, 15.000 bizikleta solidarioarentzat, ekimen bat antolatzeko, 79.000 euro energia komunitateentzat, haren diru laguntzentzako, 16.219, kontsortzioko laguntzak aldatzeko tuberia batzuk, gero badau beste kantitate bat dala mendi hobekuntzarako, 70.379, ordaintzeko mankomunitateko kuotei aurre egiteko 145.886 eurokoa, eta gero 2.475 da Lilakrossa antolatu denetik Ibaizabal eskubaloiari emateko, aurten bera jasoko dabelako Anatarasen dirua, kamisetak saltzen, eta azkenengo kantitatea 6.950, dira gerediagantzak, ze azkenean memoria historikoa berreskuratzeko ikerketa programa bat, antolatuko dabe, eta horretarako izango da. Eskerrik asko. Asko, Escoto anderea, ronda irekiko dugu, Alderdi Popularra, Herriaren Eskubidea, bai, zurea da hitza. Bai, bueno, simplemente comentar que en general estamos de acuerdo con todas las modificaciones que se traen, pero sí que queremos destacar dos cosas de esta modificación. En primer lugar, que este tipo de modificaciones se está haciendo de manera muy habitual por este equipo de gobierno, cuando la pasada legislatura estas modificaciones con un mix de muchas cosas eran criticados por estos mismos partidos. Con el agravante, además, de que estas modificaciones están conteniendo una cantidad inusualmente alta de pagos del capítulo 2, es decir, de gasto corriente, algo que en principio no debería de ocurrir. Y una vez más, demuestran que donde dije digo, digo, Diego, y vuelven a hacer aquello que criticaban. En segundo lugar, incluyen la ampliación de las subvenciones para comunidades energéticas, cuando PNV y PSOE no solo las han reducido sistemáticamente, sino que incluso hace escasamente 3 meses han votado en contra de la propuesta que se trajo aquí de ampliación de estas subvenciones. Como digo, una nueva vez, perdón, donde dije digo, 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 donde hace 3 meses votaban en contra de poner este dinero, hoy lo traen como una propuesta suya, con lo cual, nosotros obviamente estamos a favor, pero creemos que las cosas se pueden hacer de otra manera y que hacerlas de esta no es más que engañar un poco a la gente. Eskerrik asko, PSren aldetik, EH Bilduk, bai, aurrera. Bai, bakarrik argitzeko, bueno, edo aipatzeko gu alde gauzenok, eta azpimarratzeko, bai memoria historikoa berreskuratzeko dokumentalei laguntzeko, diru laguntza, eta gero bestetik, energia komunitatearena, ez da? Azkenean, honekin bultzatuko dugu, haien helburuak lortzeko. Eta gero, abstenituko gara NIK txirrindularitzaren diru laguntzan, ze, bueno, azkenean, ados gauz, ekintzarekin eta txirrindularitza eta mobil, Jesus, ez, txirrindularitza eta ekintza hauek, bultzatzeko, baina, nahiz eta, mobilidade astean, egingo dan, ez dakigu zergatik ez da erabili, Durangoko elkarte batekin eta ez, honekin, ze kanpokoa dala. Hori bakarrik. Eskerrik asko, bukatzeko Escoto anderea mesedez. Bai, eskerrik asko. Galdetu dena azalduko dut pixka bat, NIKten, diru laguntza, nahiz eta EH Bildutik esan dala, alde daudela. Gaur osoko bilkura honetara ekartzen zen proposamen hau mugikortasun, astearen, antolatuko den bizikleta martxa solidario bati lotutako hitzarmena delako, eta horretarako NIKT txirrindulari elkartea 15.000 euroko hitzarmena sinatzea proposatzen da, Eta hau ekimena beste udalerri batzuetan egin izan da, eta herritarren artean harrera oso ona izan dau. Gainera mugikortasun astearen helburuekin lotura zuzena duen jarduera dala uste dugu, eta mugikortasun jasangarria sustatzeko duelako. Eta aldi berean kirola eta komunitate izaera indartzen dituelako. Antolatuko den ekitaldia ez da lehiakorra izango, herri martxa familiar baten izaera izango dau, helburua eta adin guztietako herritarrek parte hartu ahal izatea, aisialdia, kirola, bizikletaren erabilera eta elkartasuna uztartuz. Ibilbidea ia 12 kilometro izango ditu eta desnibela, 68, 79koa. Ekitaldiaren aurrekontu osoa 25.000 eurokoa da eta hainbat gasto jasotzen ditu, monitoreen zerbitzua, anbulantzia, bizikleten alokairua, aseguruak, kartelak, dorsalak, umeentzako jarduerak eta antolakuntza lan guztiak, guztira dira hor kantitatea eta hitzarmenean, bakarrik 15.000 eurokoa izango da. Azpimarratu nahi dugu gainera ekitaldian bertan lortzen den diru guztia La Cuadrilla del Hospi elkartearentzat izango dela, beraz jarduera honek badu izaera sozial eta solidario argia ere, eta horregaitik guztiagaitik egokitzat ikusi dugu hau sinatzea, eta bai, kontutan dekogun harremana, Durangoko elkarteekin, baina, hau da gauza bat, beste leku batzutan, antolatu dala, eta horregaitik pentsatu dugu oraingoan, NIKT-rentzako izango dala diru laguntza. Beste gauza bat da, izango da, Duranguesatik, proposatzen badabe beste ekitaldi bat edo dana dalakoa. Gu beti gauz, Durangoko elkarteen alde, baina ekimen hau berezia da eta horregaitik erabaki da hau egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bigarren ronda beharrezkoa da, ez? Beno, orduan bozkatzera pasatuko gara, laugarren puntuan aldeko botoak. Beno, aho batez onartzen da laugarren puntua. Eta orain, azaltzea bosgarren, seigarren, zazpigarren, zortzigarren eta bederatzigarren puntuak batera eztabaidatuko direla eta gero ondoren banan-banan bozkatuko dugu. Orduan, bosgarren puntuan daukagu Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, Gerediaga elkartearekin hitzarmena. Seigarren puntuan, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, memoria historikoa berreskuratzeko dokumentalei laguntzeko diru laguntza. Zazpigarren puntuan, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, Ibaizabal eskubaloi taldea Durango elkartearekin hitzarmena. Zortzigarrean, bardina, baina kasu honetan bizikleta solidarioa 2026en Ikatz txirrindularitza klubaren eskutik, eta bederatzigarrena, baita Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, energia komunitateen eraketa eta kudeaketa bultzatzea autokontsumo erregimen kolektiboan. Beraz, danak eztabaida bakar batean, garatuko doguz, eta ondoren, bozketa banan-banan izango da. Azalpenak emoteko, mesedez Ruiz anderea, zurea da hitza. Bai, labur-labur azalduko ditut bostak. Lehenengoa, Gerediagako elkartearekin hitzarmena, proposatzen duguna da aurten, gu Gerediagako elkartearekin dekogun hitzarmena 70 milakoa da, eta aurten, 6.950 euro igoko dugu gerrako umeei buruzko ikerketa egiteko, eta printzipioz igoera hau bakarrik izango da aurten, egiteko. Seigarren puntua, memoria historikoa berreskuratzeko dokumentalei laguntzeko diru laguntza, esan behar dugu diru laguntza hau berria dela aurten, 40 mila euro, sartu dugula, ikusiko dugu aurten honekin nahikoa den edo ez den, eta gero hurrengo urtetan joango gara, begiratzen. Behin hau onartuta, oinarriak lantzen, hasiko ginateke. Zazpigarren puntua da, Lila Crossaren dirua, dakizuenez urtero Lila Crossa Durangoko elkarte bateri, emoten diogu dirua, aurten lortutako dirua bi mila zazpiehun berrogeita bost koma berrogeita hamar eurokoa da, eta Ibaizabal eskubaloi taldeentzat, izango da be bai hitzarmen hau bakarri aurten eramaten dugu aurrera. Zortzigarren puntu,. NKAT txirrindularitza kluba bizikleta solidarioa egiteko, Durangoko udala apostu egiten dugu mugikortasun jasangarriarekin, eta NK txirrindularitza kluba beraiek egindako proposamen bat da, beste norbait egiten badua beste proposamenaren bat, Josunek esan duen bezala, aztertuko dugu proposamena NK txirrindularitza kluba egin dau, eta gu oso ondo ikusi dugu, eta horregaitik 15.000 euro proposatzen dugu hitzarmen hau aurrera eramateko, la bicicleta solidaria, marcha urbana, familiar, no competitiva y solidaria. Eta esan den moduan, irailan ospatzen dugun mugikortasun astean, eramango dugu aurrera. Eta azkenengoa, energi komunitateen eraketa eta kudeaketa bultzatzea, autokontsumo erregimen kolektiboan, egia da gu aurtengo aurrekontuetan 30.000 sartu genituela, baina ebe bai esan genuen urtean zehar ikusten bagenu beharrezkoa zela diru gehiago sartzea, horrela egingo genuke. Elkartekin elkartu gara, aurrera pauso asko eman dabie, eta horregaitik, orain, ekartzen dugun proposamena da, 79.000ko igoera. Guztira, energi komunitateko diru laguntza 99.000an, geratuko da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ronda irekiko dugu, Alderdi Popularra ez, Herriaren Eskubidea, bai, aurrera. Bueno, lo adelantábamos antes, estamos contentos de que parte del presupuesto que ha subido varios millones de euros en este ayuntamiento en los últimos años acabe en algo tan importante como el asociacionismo que hay en Durango, y votaremos a favor de todas las propuestas, pero tenemos que decir también que no estamos contentos con que siga habiendo ciertos clubes y ciertas ayudas que siguen sin llegar. Por ejemplo, el Club de Pelota Durango, a quien se le recortó ya hace tiempo la subvención y sigue sin ese recorte. Y también, poner un poquito encima de la mesa que estamos a favor de la memoria histórica, siempre lo hemos estado y siempre lo hemos demostrado, y sabemos, que hay ciertos proyectos que se han quedado sin tener ningún tipo de apoyo, que nos gustaría que también se hubieran podido proponer y debatir en el ayuntamiento. De igual manera, hay un tema de memoria histórica que sigue encima de la mesa desde 2023, el hermanamiento con Guernica. Estamos a mediados de 2026, no sabemos mucho sobre este tema. Creemos que sería importante para refrendar y trabajar conjuntamente la memoria histórica, no solo apoyar a las asociaciones, sino también las administraciones que sufrimos o de las poblaciones que sufrimos los ataques fascistas, poder trabajar conjuntamente y avanzar más. Y, como digo, no sabemos nada de este hermanamiento más allá de las noticias que podemos leer en prensa de echarse la culpa mutuamente entre diferentes representantes de los ayuntamientos. Creemos que es un tema lo suficientemente importante como para poder dejar de lado cualquier discrepancia que haya, sentarse en la mesa, debatirlo y llegar a acuerdos. Y por eso nos gustaría que, además de todo esto, se siguiera trabajando también en ese sentido. En cuanto al tema de las comunidades energéticas, lo he comentado anteriormente, nos alegra de que ahora se den cuenta de que están avanzando en este sentido. Hace 3 meses votaron en contra, hoy cambian su posición y votan a favor, o lo presentan como propio, pero bueno, nosotros votaremos a favor, vamos a ser coherentes, ya lo hicimos entonces y lo haremos ahora también. PSren aldetik, mesedez, Ruiz anderea. Bai, solo por aclarar el tema de las comunidades energéticas. Nosotras metimos 30.000 euros y, es más, es que había sobrado dinero del año anterior y dijimos en todo momento que de primeras poníamos 30.000 euros porque el año pasado se había puesto mucho dinero y como el elkarte todavía estaba iniciando, pues había gastado muy poco de ello, sobre todo en temas de formación. Nosotras nos reunimos varias veces con la elkarte y vamos tomando, según ellos nos van informando, los avances que va habiendo, hemos ido tomando medidas. Dejamos bien claro que incluíamos los 30.000 siempre abiertos a que si ellos avanzaban, que era mejor esperar y si ellos avanzaban lo suficiente, poner ese dinero y que no nos pasase como el año pasado, poner dinero para luego no poder llevarlo a cabo. Nos hemos reunido con ellos, tienen muy avanzado el proyecto y entonces este equipo de gobierno, una vez de que eso ya está avanzado, lo ha llevado adelante pero dejamos bien claro que se ponían 30.000 y que estaba totalmente abierto a poder hacer más. Y todo esto lo hemos hecho en todo momento con la propia Elkarte. Besterik ez. Eskerrik asko, EH Bildutik, bai, aurrera. Bai, bueno, guk apur bat lehen aurreratu dugu, baina bai, ados gauz, Gerediaga elkartearekin egiten dan hitzarmenaren, bueno, hitzarmen berri edo ampliazio horrekin, gero memoria historikoa berreskuratzeko diru laguntzarekin baita, eskubaloi taldearekin egin horrekin be bai, eta energia komunitatearekin be bai. Zalantza sortzen dozkuen IKTekin, eta lehen aipatu dugu apur bat, izan be, elkarteekin egiten diren hitzarmenak gure ustez, bi helburu dekiez. Bata da, pues, proiektu konkreto bat sortu badabe eta eskaini badabe, ba, zerbitzu moduan, udalari, eta herritarrentzako onuragarria izen aldan zerbitzu bat eskainiko dabe, baina iruditzako zerbitzu baten kontratazio bat ez dela elkarte batekin hitzarmen bat. Hau da, zerbitzu baten kontratazio bat egiten da normalean kontrato txiki baten bitartez, diru kopuru honetaz hitz egiten ari bagara, eta horrekin udalak berak antolatzen du ekintza bat edo dena halako bat, bai. Baina elkarte batekin hitzarmen bat egiteak, bi helburu ditu, digamos, bata zerbitzu bat eta bestea bada, Durangon errotze bat, izango duen elkarte bat izateak. Eta hor sartzen zaigu zalantza. Eta berriz dio, zalantza dela, antolaketako batzordean ere Jorgek aipatu zuelako, ea elkarte honek, pues, apur bat ze helburu dituen, Durango mailan, eskualde mailan eta tal. Eta bai, egon gara apur bat begiratzen, ez genuen ezagutzen, elkartea bera, eta baditu, pues, Leonen baditu proiektu batzuk, Abadiñon badauka, digamos, sedea, bueno, ez dakit. Osea, baditu como, hainbat gauza, baina ez dakigu oso ondo Durangon, ze errotze maila daukan, bazkidetzak, elkartegintzan aritzen den, ez den aritzen, eta iruditzen zaigu gehiago, hitzarmenak joan behar direla, pues, lan komunitario bat egiten duten, elkarteekin. Horraino, ez dakigu, ze helburu dituen elkarte honek, nola iritsi den proposamena, bakarrik hori bigarren, aldaera hori edo bigarren helburu hori elkarteek dutena azpimarratu nahi dugu, eta aurrerantzean hitzarmenak egiten direnean, ba, apur bat norabide horretan joatea. Horregatik, abstenitzen gara, ez dakigulako oso ondo, honen garapena zein den eta aurrera begira zein den planteamendua, beste barik, argitzen baduzu ondo, bestela aurrera hitz egingo dugu. Eskerrik asko, ronda bukatzeko, Escoto andrea, mesedez. Bai, bueno, lehenengo eta behin, bai nik azpimarratu nahi dut, diru laguntze guztien artean, bat, aipatu nahi dut, bereziki, eta da Ibaizabal eskubaloi taldea jasotzen dauen, dirua. Ze azkenien, berdintasun, aldeko herri lasterketa baten, beti izaten da zaila, urtero antolatzea, eta horregaitik erabaki zen urtero elkarte batek, hartuko zuela hori bere gain, argi dago eskubaloi taldetik, Ibaizabal taldetik argi, erakutsi dabela, zein dan, haren jarrera, berdintasun aldien, eta orduan, aipatzekoa da urtero egiten dala, garrantzitsua dala, hau, ekimen honekin, aurrera jarraitzea, eta eskertzen dala pilo elkarte guztietara, beti lasterketa horreten, parte hartzen dabelako, eta gainera, ba, ilusio handiz eta oso karrera polita izaten dala. Orduan, aurten haiek jasotzen dabe, diru hau, eta espero dugu holan jarraitzea hurrengo urtetan. Gero, aipatu duzue komunitate energetikoak, eta, bai argi utzi nahi dut, 2025ean sobratu zana da oin erabiltzen dugula. 2026ko aurrekontura ezen zan, ekarri, kontu hartzailetik horra holan esan, ziguten, eta orduan, inbertsio diru partidetan sartu behar zalako, eta diru kopurua 2025ean sobratutakoa dala. Eta gero, Eneikaiteri, lehen azalpenak eman ditut, guk hori egokitzat, osea, ontzat hartzen dugu hartutako erabakia, Enikatek badeko, harreman estuak, emakumeen, kirolarien, txarletan eta hainbat ekitaldetan eta gauza askotan, eta horregaitik, egokitzat, ikusi dugu, kasu honetan, haiek antolatzean, egun hori, eta hori da azalpena. Eskerrik asko. Ederto, bigarren ronda ireki behar da. Bai, Ruiz andrea. Solo por aclarar un poco, Durango tiene un montón de convenios y cada convenio es un mundo. Hay muchos convenios que son solo para una actividad concreta. La Duranguesa, la Federación Vasca de Baloncesto, hay muchísimos convenios que son exclusivos para una actividad concreta, como es el mismo caso. Y luego también se ponía en duda el hecho de que la sede no está aquí. Tenemos convenio, Euskal Fondoa no tiene la sede aquí, Garabide no tiene la sede en Durango, tenemos convenios, por tanto, Cada uno está en su derecho de votar lo que considere, pero es verdad que además este club, esta persona que dirige este tema, aparte de trabajar mucho por el deporte de las mujeres, con los propios centros escolares durante el año, hace mucho trabajo de educación vial. Por tanto, dejar claro que no se está haciendo nada excepcional, que ya no hay en diferentes convenios. Hay convenios con el Elkartes de Durango, con el Elkartes de fuera de Durango, y muchos convenios son única y exclusivamente para una actividad. Solo quería aclarar eso. Eskerrik asko. Eskerrik asko, EH Bildutik, aurrera. Bai, osea, bueno, igual, txarto ulertu bate, ni nabil esaten que no se puedan hacer este tipo de convenios de esta manera, nabil esaten da, uste dut, batez be kirol elkarteekin lan egiten dugunien, kontuten hartu didala holako hitzarmenak egiterakuen, eta nik hobetsiko neuke, guk hobetsiko genuke, edo hobeto ikusten dugu, baldin eta elkarte horrek, Durangon errotzeko eta elkartegintzan, beste elkarte batzuekin kolaborazioen lanien ibilteko predisposizioa badeko. Ez dakigune, honek badekon edo ez, bakarrik ez gendun ezagutzen, beste elkarte txirrindulari elkarte batzuk ezagutzen duguz, hau ez, honekin ez dugu aukin harremanik, eta horregatik esan dugu guk hobetsiko genukeela, modu horretarako, hitzarmenak egite. Ez hau, ezin danik hori izan, beste barik. Ados, eskerrik asko. Bukatzeko, ez? Beno, orduan bukatutzat emango dugu eztabaida eta lehen azaldu bezala banan-banan bozkatzera pasatuko gara. Bosgarren puntuan, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena Gerediaga elkartearekin hitzarmena. Aldeko botoak aho batez onartzen da. Seigarren puntua, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, memoria historikoa berreskuratzeko dokumentalei laguntzeko diru laguntza. Aldeko botoak, aho batez onartzen da. Zazpigarren puntua, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, Ibaizabal eskubaloi taldea Durango elkartearekin hitzarmena. Aldeko botoak, aho batez onartzen da. Zortzigarren puntua, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, bizikleta solidarioa 2026, Eneikat txirrindularitza klubaren eskutik. Aldeko botoak, Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra, Herriaren Eskubidea eta Eusko Alderdi Jeltzalea alde, kontrako botoak, abstentzioak, EH Bildu abstenitu egiten da. Eta bederatzigarren puntuan, Durangoko Udalaren 2025-27 diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena, energia komunitateen eraketa eta kudeaketa bultzatzea autokontsumo erregimen kolektiboan. Aldeko botoak? Aho batez, barkatu. EH Bildu, Alderdi Sozialista, Herriaren Eskubidea eta Eusko Alderdi Jeltzalea aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, Alderdi Popularra abstenitu egiten da. Beno, honekin lehenengoko atala bukatzen dugu eta bigarren atalera pasatuko gara gobernu organoen kontrola. 10. puntuan, kontu hartzailetzak jarritako eragozpenen aurka alkatetzak hartutako ebazpenen berri ematea. Sánchez andrea, mesedez, zurea da hitza. Arratsaldeon, esatie maiatzan 13 arte 9 izen diezela, hoien artien, apirilako nomina batzuk dagozala, Bartolome Ertzilla eta Astarloa Kulturgintzako gizarte segurantzari buruzkoak, kultura eta turismoko faktura bana, y por último un reparo relativo a la plataforma Convoca, portal de empleo del Ayuntamiento de Durango. Eskerrik asko. Eskerrik asko, 11. puntuan, diruzaintzako gerakinekin finantzatutako kreditu aldaketak, Sánchez andrea. Bai, kasu honetan, apirilaren 29tik aurrera egindako kreditu aldaketak, informatzea tokatzen da. Horiek guztiek, dagokien eta sinatutako iraunkortasun txostena dekie. Lehenengoe, 2026ko bata, bere baitan hartzen dauz, liburutegiko argiteria aldatzekue, landako guneko kudeaketa eredua aztertzekue, incluye también importe para la reubicación del sistema de aguas y para retapizar las máquinas de entrenamiento de Durango Kirolak, eta Bartolome Ertzilla Kontserbatorioan zaharkituta geratu dirazan, bi suites berehala ordezteko zenbatekoa. Bigarrena, zero bosta, hurrengo lanketak egiteko erabiliko da, Askatasun etorbideko kuadro elektriko barri bat ipinteko, Intxaurrondoko jolasguneko lurzoru aldatuteko, BBK Life herrian, Bizkai Bizigaz bizikleta elektrikoen 7 puntu ipinteko, en este caso será para preparar los amarres y las instalaciones eléctricas. Memoria historikoari buruzko dokumentalak sustatzearena, oraintsu onartu dana, para la licitación de obras de correos y la coordinación de seguridad y salud del derribo de edificio, para poner mobiliario urbano y ducha en Zuatzola, Tabirako aldagela barria, Kapitanena eta Trenbide Zaharraren trazatuaren zuzendaritza fakultatiboetarako, para el nuevo contrato de suministro de gas natural, Momoxoko lurzati baten ibilgailuen sarrera bat prestatzeko, eta Maria Moliner sariagaitik, jaso dugun dirua aitortzeko. Eta azkena, 2026ko 7. Zenbakidune, berdintasun eta idazkaritza sailetara, gehitu beharrekoak jasoko dauz. Eskerrik asko, 12. puntuan, udalaren eta bere erakunde autonomoen 2026ko lehenengo hiruhileko aurrekontu exekuzioa. Sánchez andrea, mesedez. Bai, dagokion moduen erakunde bakoitzaren aurrekontuen exekuzioari buruzko informazioa dagokion batzordeetan emon da, baina oso modu eskematikoan holan, izen dela komentatzie bakarrik. Euskaltegixen diru sarreren %43,41 eta gastuen %21 gauzatu da, Durango Kirolaken sarreren %28 eta gastuen %26, Bartolome Ertzillak diru sarreren %25,75 exekutatu dau eta gastuen %19,13, Astarloa Kulturgintzak bai diru sarrera eta bai gastuetan %22 gauzatu dau, eta azkenik udal sarreren exekuzioa 56tik gorakoa da, horietako kobratzeko eskubideak exekutatu da %28 eta, aurreikusitako gastuetatik %15 pasatxo egikaritu da, baina hartutako obligazio horietatik ia %95 ordainduta dagoz jada. Komentatzie bakarrik, eta amaitzen dut, txostena egin zan momentuen bertan diru zaintzan, hau da, kontuetan, gordailuen eta kutxan, guztire 20.300.000 eurotik, gora zegozala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta, 13. puntura pasatuko gara. Intereseko beste gai batzuen berri emotea, horretarako Arantza Barrenetxea aurrera. Bai. Asteburu honetan Legazpin ospatutako musikaldian parte hartzeko aukera izan dugu. Eta bertan Durangok ofizialki hartu du 2028ko edizioaren lekukoa. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiogu Legazpiko Doinu Musika Eskolari eta udalari egindako lan guztiagatik eta antolakuntza bikainagatik. Bertan, musikaren inguruan sortu den giroa berriro erakutsi du musikaldia, kulturaren, hezkuntzaren eta herrien arteko elkarlanaren erreferentea dela. Durangotik ere, harro gaude Bartolome Ertzilla Musika Eskolak egiten duen lanagatik, noski. Eskolako zuzendaritzari Iker Ruiz de Alegria buru dela eta lantalde osoari eskerrak eman nahi dizkiet. Urte osoan zehar musikaren alde egiten duen lanagatik eta Durango 2028ko erronkari prestatzeko erakusten ari dire konpromisoagatik. Gainera, musikaldiaren makila gaurtik aurrera udaleko osoko bilkuren aretoan egongo da ikusgai. 2028ko hitzorduaren eta Durangok hartu duen konpromisoaren sinbolo gisa. Ilusio handiz eta ardura osoz hartzen dugu lekukoa. Eta ziur gaude 2028an Durangok musikaldi bikaina eskainiko dute. Eskerrik asko. Eskerrik asko, plenoa bukatzen danean jarriko dugu makila, hor daukagu prest, jarriko dugu vitrinan, eta danoi gonbidatzen zaituztegu, agian danon artean argazki bat ateratzeko, 2028an ospatuko dan zerbait izango da, uste dut benetan polita izango dala, eta interesgarria, beraz danon artean zaindu daigun. Eta jarraitzeko, Txertudi jauna, aurrera. Bai, arratsalde on danori. Otamotxena eta Tabirako ur txorroten parkeen inguruan, gaur egun dauen bero momentu hau, azaltzera noie, zelan dago egon dan, antolatuta, beraien zabalera eta zergatik, ezin dizen aurreratu, parkeen zabalera horrek ez. Azken egunotan temperatura altuak izaten ari gara eta badakigu, familientzat ur txorrota dekiezan parkea, aukera ona diezela, beraien semeekin joateko eta egoerari aurre egiteko. Egia da ur txorrota dekien parke horrek, jasan behar dabiela analisiak eta froga batzuk eta froga horiek, segurtasuna, bermatzeko egiten diezela eta, eragin eta kalterik ez izateko. Horren adibidea da legionelosia prebenitzeko froga hori. Desinfekzio lanak egin ziren maiatzaren 21ean eta horrek amaitu egin zirenean, itxaron behar dire, 2 aste itxaron behar dire frogak bidaltzeko. Hori ipintzen dosku ekainaren 5ean. Orduen, ekainaren 5ean analisi horrek, eramaten dire laborategira eta emaitzak jasotzen dire 7-10 eguneko tarte horretan. Orduen, aurreko urtean egindako prebentzio plangintza horretan, jarri ziren holako datak, ikusita, holako egoera ahal dala suertatu, arinago, beranduago, izan zan hori planteamentua, ezta? Orduen, datorren urtera begira, ikusita zelan dan egoera, aurretik egingo ditugu froga hauek, eta aukera izateko, bai maiatzean edo dana dalokan, zabaldu ahal izateko. Beraz, hori da egoera, eta danok jakinaren egon zaitezien, saiatuko garela, egunak aurrera hau, 18 izan beharran, lortzen badugu arinago zabaltzea, saiatuko garela, eta horrekin gabiltzela, baina printzipioz hori izan da urteko plangintzan egon dana, eta horregatik suertatu dela horrela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Zertu jauna. Eta, honekin pasatuko ginateke hirugarren atalera, erreguak, galderak eta ohiko mozioak, eta hori baino lehen galdetu behar dut, ia premiazko moziorik dagoen? Ez? Bai? Aurrera. Interbentzioa izango litzateke azaltzeko zein dan, urgentzia mozioa aurkezteko, bai? Arratsalde on. Como saben el resto de grupos políticos, porque registramos a través del registro del SAC, tenemos una propuesta para una moción urgente en torno a los sucesos ocurridos en el aeropuerto de Loiu las últimas fechas. Como sabemos, ha habido una serie de incidentes que, por ejemplo, Amnistía Internacional considera que la Ertzaintza hizo un uso excesivo de la fuerza y las imágenes publicadas no muestran ninguna causa legítima para el uso de la fuerza. Es muy grave que se haya golpeado con porras de forma reiterada a personas que ya habían sido derribadas y estaban en el suelo. Esto Amnistía Internacional. Francesca Albanese, que para quien no la conozcan es relatora especial de Naciones Unidas para los territorios palestinos, que viene de ver violaciones de derechos humanos, decía simplemente qué vergüenza para la policía vasca por la brutalidad con la que trataron a los miembros de la flotilla que regresaban a casa tras ser secuestrados, detenidos ilegalmente y maltratados por Israel. Que los responsables rindan cuentas. Queremos traer hoy aquí el debate sobre esta situación y creemos que es urgente porque este tipo de imágenes dañan claramente la imagen de Euskadi y la imagen de quienes vivimos aquí. Golpear con la porra en la cabeza a una persona que está inmovilizada está prohibido e incluso lo dice el propio protocolo de la Ertzaintza. Estas son imágenes claras que, por desgracia, han dado la vuelta al mundo. Retener a una persona que está completamente inmovilizada y venir a poner la rodilla en su cuello es peligroso e ilegal. Esto no nos lo inventamos, son imágenes que están dando la vuelta al mundo. Y por eso, precisamente, creemos que esta moción tiene que ser debatida de manera urgente porque, como digo, está dando estas... Perdón, que encuentro las hojas aquí. Estas imágenes están dando la vuelta al mundo, están dejando una imagen muy triste de la policía en Euskadi, que entendemos que no es una fiel imagen de lo que es la policía en Euskadi, pero que tristemente sí que es la que dieron al llegar la flotilla al aeropuerto de Loiu. Y ahora mismo lo que procedería sería votar la urgencia, la votaremos y probablemente haya quien vote en contra, haya personas que consideren que no es urgente tratar la violación de los derechos de las personas. Y lo harán probablemente por dos motivos. El primero es la falta de valentía para denunciar la violación de los derechos humanos de todas las personas, como ya hicimos no hace tanto tiempo. Varela jauna, da azaltzeko zergatik dan urgentea, ez besteok zer pentsatzen dugun aurkezteko, bai? Así que mesedez, zure ustez zergatik dan urgentea hori azaldu. Eskerrik asko. Bueno, pues para nosotros es urgente tener la valentía de denunciar estas imágenes, aunque haya quien no la vaya a tener, y es urgente que seamos capaces de defender los derechos humanos por encima de los discursos de los partidos o de las siglas que puedan imponer, y no hace falta que esperemos a que ningún miembro de ningún partido en nuestro partido nos diga qué opinión tenemos que tener sobre unas imágenes que dejan claramente un exceso por parte de la policía y que creemos, además, por el propio bien de la policía, no solo de las personas que han sido agredidas, sino por el propio bien de la policía, que se tiene que aclarar que esta no es la forma de actuar que tenemos en Euskadi, porque es una cuestión de dignidad democrática y de urgencia política, porque estas imágenes vividas en el aeropuerto de Loiu han dado la vuelta al mundo y han provocado una enorme indignación social, como hemos podido ver, y porque no se puede recibir así a personas recién llegadas que ya vienen de ser torturadas, maltratadas e incluso en algunos casos violadas de manera impune por el Estado israelí. Eskerrik asko, beno, ba, urgentziaren aurkezpena edo azalpena entzun da, bozkatzera pasatuko gara, aldeko botoak. EH Bildu eta Herriaren Eskubidea aldeko botoak, kontrako botoak. Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista kontrako botoak, beraz ez da urgentzia onartzen eta jarraitzen dugu. 14. puntuan daukagu erreguak eta galderak, beti egiten dugun moduan, beti erantzuten dugu pendiente dagozan galderak, baina esan behar neban, kasu hontan ez daukagula galderarik pendiente aurreko plenotik, beraz, galdera berriak egitera pasatuko gara, txikitik handira hasiko gara betiko moduan, Alderdi Popularra mesedez, García jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate andrea. Mi primera pregunta, tiene una breve introducción y sencilla, y además creo que estaremos todos de acuerdo. En este salón de pleno se ha aprobado el disponer la ambulancia de Durango de atención médica, o sea, un servicio de urgencias y emergencias médicas con médico o ambulancia medicalizada, como se aprobó en su momento la moción del Partido Popular, solicitándolos a Osakidetza. Se ha implantado, afortunadamente, ya un servicio que está siendo de manera experimental el VIR, que es vehículo de intervención rápida, ya que el médico no va en la misma ambulancia, sino en otro vehículo independiente, y así se puede atender simplemente con ambulancia para dar traslado al hospital o a cualquier lugar que sea necesario a la persona atendida, o puede ir con médico para ser atendida con médico y a su vez trasladada, o solo el médico para ser atendida en su domicilio. Y la pregunta es si este servicio, hasta este momento, nos consta que está teniendo al menos entre 7, 8, 9 atenciones diarias, por lo tanto sí que está siendo solicitado, sí que está siendo útil. Por el momento no se le ha puesto el vehículo que supuestamente iba a estar destinado, un vehículo sub o todoterreno, hay un vehículo provisional, una furgoneta, pero en cualquiera de los casos nos gustaría saber si la alcaldía puede solicitar esa información a Osakidetza, si se va a mantener ya de manera definitiva, si ha sido satisfactoria la prueba que viene realizándose durante estas semanas, creo que ya 2 meses me parece que lleva el servicio. A nuestro entender, creemos que con 8 o 9 atenciones diarias se confirma que es un servicio útil y válido para atender a los ciudadanos de Durango, pero también creemos que esto debe de ser ampliado a otras zonas de Euskadi, ya que también nos consta que el médico con su vehículo ha tenido que atender a personas fuera de, no solo de Durango, sino del Duranguesado, incluso hasta Vitoria ha tenido que ir en alguna ocasión por falta de médicos. Por lo tanto, son esas dos cuestiones la pregunta que traslado. La primera, si va a ser ya definitivo y está siendo positiva la prueba que se está realizando desde Osakidetza, y en segundo lugar, también, además de pregunta, es también un ruego, que se solicita al Servicio Vasco de Salud que si es positivo para Durango y para el duranguesado este servicio, si se puede ampliar en otras zonas para que dispongan de su propio servicio de emergencias medicalizado y que el nuestro pueda estar destinado exclusivamente a Durango y el duranguesado, que bastante falta hace. Esa es la primera pregunta. La segunda Es referente a un debate público ahora que está teniendo lugar estos días, pero que también afecta a Durango y que creemos que es importante, y es referente al Mundial de Fútbol. Como todos sabemos, hay dos sedes que todavía parece ser que están por decidir de forma definitiva, como es San Mamés, Bilbao, y como es Anoeta, San Sebastián, pero como todos sabemos, los mundiales y los eventos deportivos, en el caso del Mundial de Fútbol, es el mayor evento deportivo y cultural del mundo, repito, el mayor evento cultural y deportivo del mundo, porque el deporte también es cultura, pero además es el mayor evento económico, deportivo y cultural del mundo también. Y como todos pudimos ver con la final de la Europa League en San Mamés, pues había aficionados de aquellos equipos en Durango, en Guernica, en San Sebastián, en Vitoria, en Santander. Y vamos más allá, es que un mundial, los equipos que vienen tienen subsedes. Y qué bonito sería que Durango pudiese ser la subsede o la sede de uno de los equipos que va a disputar sus partidos del Mundial, o bien en San Mamés, o bien en Anoeta, o en ambos. Qué bonito sería, por ejemplo, albergar en Durango a la selección de Uruguay, con los lazos que tenemos con Uruguay, o a la de México. Para eso quedan 4 años para ese evento, y para eso pues, hay que tomar ciertas decisiones desde ya para posibilitar que una de esas selecciones, insisto, que atraen al equipo, atraen medios de comunicación, atraen deporte, atraen turismo, llenan nuestros hoteles, llenan nuestros restaurantes, llenan nuestros bares, llenan nuestro comercio, son todo cuestiones positivas. Pudiese albergar Durango a una de estas selecciones. Puede ser la selección de Brasil, puede ser la selección de Argentina. Simplemente es tener una instalación hotelera, que la tenemos ya hoy en día, para albergar a esos equipos, y también instalaciones para que puedan entrenar. No es más. Y creo que Durango somos una localidad, tanto deportiva como en infraestructuras, con suficiente capacidad como para albergar a uno de estos equipos y, por lo tanto, algo pues creo que muy positivo. También podría ser la selección de México, que también estamos hermanados con Durango, México, por poner algunos ejemplos. Y es un tema serio, es un tema importante, es un tema que hay que pensar y es un tema que traslado ahora en este momento para de aquí a 4 años pues podamos facilitar esta posibilidad que, insisto, creo que sería algo positivo en todos los sentidos para Durango y, por lo tanto, las decisiones que tomemos en relación a instalaciones deportivas, a instalaciones hoteleras, comercio, a restauración, etcétera, etcétera, pues sean compatibles o favorezcan esta posibilidad. Es un planteamiento que traslado. Entiendo que se plantea como un ruego, porque sí, pregunta como tal no he oído. Es un ruego, pero sí me gustaría saber la opinión de la alcaldía y del gobierno municipal a este planteamiento y si esta posibilidad pues creen que es factible, creen que es interesante y esta idea, esta propuesta del Partido Popular pues puede ser positiva para Durango. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale, jarraitzen dugu, Herriaren Eskubidea, zurea da hitza. Bai, arratsalde on. Bueno, tenemos varios ruegos hoy. Empezando por la página de transparencia del Ayuntamiento de Durango, que tiene datos sin actualizar, y uno de ellos es el de los salarios políticos, que lleva 2 años sin ser actualizado en la página web del Ayuntamiento. Nos ha parecido curioso porque sí que se han actualizado los datos sobre las liberaciones de los partidos políticos de manera reciente, pero los salarios políticos siguen sin actualizarse desde hace, como digo, 2 años, por lo que rogamos que se cumpla con la normativa de transparencia y se publiquen los datos reales de los salarios políticos de este ayuntamiento. El segundo ruego es reiterativo, porque el mes pasado ya advertíamos que el Ayuntamiento de Durango ha hecho obras sin cumplir la normativa de accesibilidad y ya dijimos entonces que una administración pública tiene la obligación de hacer sus obras cumpliendo todas las normativas, pero especialmente algo tan sensible como la normativa de accesibilidad. Por lo cual rogamos que se corrijan cuanto antes estas obras y que cumplan realmente con la normativa de accesibilidad. El tercer ruego es porque Herriaren Eskubidea Independientes hemos denunciado en numerosas ocasiones que algunos espacios de trabajo llevan 3 años con el aire acondicionado estropeado. Hoy probablemente es el mejor día para reiterar esto, que lo hemos dicho muchas veces en muchos foros, Y hoy, en plena ola de calor, pues podemos ver despachos de personal con más de 30 grados, algo que incumple la normativa también que dice que la temperatura máxima en un espacio de trabajo debería ser de 27 grados y ahora mismo pues incluso tenemos personal en el ayuntamiento trabajando bajo estas temperaturas. Y eso que estamos en mayo. Todavía está por venir probablemente lo peor y con el agravante de que, como ya hemos advertido también, los niveles de CO2 de algunos despachos superan también incluso los máximos permitidos. Como digo, en la comisión de mayo volvimos a preguntar nuevamente qué medidas se iban a tomar PNV y PSOE para solucionar esta situación y la respuesta que nos dieron entonces fue llevarlo a la próxima mesa de salud. Sin embargo, esta misma semana nos ha llegado la información de que dicha mesa de salud no se celebrará hasta septiembre, es decir, dentro de más de 3 meses y con el verano ya finalizado. Entendemos que no es aceptable que las soluciones para las olas de calor que vamos a sufrir en verano vengan en septiembre y por ello solicitamos al equipo de gobierno que convoque una mesa extraordinaria urgente para dar soluciones lo antes posible y que el personal pueda trabajar en condiciones dignas. Por último, también relacionado con el calor, nos acaban de explicar por qué no están en marcha las zonas de los chorros de agua. Debemos decir que debido a la mala gestión de las obras de las piscinas de Tavira, la apertura se ha retrasado una semana sobre la fecha habitual, es decir, sobre la fecha del día 11, que era no solo fecha habitual, sino la aprobada por el Consejo Rector, se ha retrasado una semana y se ve que vamos a tener que seguir sufriendo esas consecuencias. También se ha propuesto 18 de junio como fecha para apertura de los chorros y creemos que no es adecuada y que esto se podía haber previsto. De hecho, en 2022, cuando Herriaren Eskubidea Independientes estábamos en el gobierno, los chorros se pusieron en marcha a mediados de mayo debido precisamente a una ola de calor. Es decir, tuvimos la previsión de tener todo preparado por si venían mal dadas, como ha sido este año también, poder ponerlos a mediados de mayo, como así fue. Sin embargo, ya nos han explicado que no va a ser posible. El ruego que traía hoy aquí era que se pusieran en marcha antes de este fin de semana. Ya nos han dicho que va a ser imposible por falta de previsión. Así que el ruego será, porque además así nos lo están pidiendo muchas y muchas familias en Durango, que se pongan en marcha lo antes posible. Mila esker. Eskerrik asko, EH Bildutik, bai, aurrera. Arratsalde on, eskerrik asko. Durangoko udalak haur eta nerabeen egoeraren egindako diagnostikari buruzko erregu bat adierazi nahi genuke. Diagnostikoaren aurkezpena aipatuko bagenuen ere, garrantzitsua iruditzen zaigu adieraztea diagnostiko horrek ez dituela kontuan hartu gazteen kolektibo garrantzitsu batzuk. Hala nola oinarrizko lanbide heziketa, erdi mailako heziketa zikloak eta gure errealitatearen parte diren beste gazte eremu batzuk. Diagnostiko honetatik etorritako ekintzak diseinatzean kanpoan geratu diren kolektiboak kontuan hartzea eskatzen dugu. Hala nola oinarrizko lanbide heziketako ikasleak, erdi mailako zikloak eta beste gazte eremu batzuk. Funtsezkoa da horiek txertatzea ondorengo politikak benetan inklusiboak izan daitezen eta inor atzean utz ez dezaten. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste pare bat buruz. Bai, nik galdera bat eta erregu bat batera. Galdera da, heldu jaku aste honetan biziparka ez dala ondo ibili, sarrera irteerak zabaltzeko mekanismo hori edo nadalakue. Eta zehatz bi edo hiru pertsona etorriak esaten zelan ezin izen dabien gero bizikleti bertan aparkau, munizipaletara jundiela eta ez hau ziela, momentuen ezin dala konpondu eta itxoin dabiela hurrengo egunera edo hurrengora, holako egoera bat. Orduan lehenengo jakiteko ja ze fallo egondan eta zelan funtzionatzen daen horko asistentzia teknikuek edo nadalakuek holako hori balego, hori da galdera. Eta gero erregue izango litzeke, kontuten hartute justo etorri jakun personi nahiko arduretute etorri jakun, bizikleti dalako, lanera juteko bere garraioe. Orduen, claro, ba, eskerrak kanpuen tokau dakola bizikleti, edo orduen beste leku baten itxia bela, baina barruen tokau eskero, pues, akzeso barik geratuko zan bizikletara, pues, lanakin, suposatu ahal dotzen, zerakin. Orduen uste dut adostasune dauela, bizikleti gero eta eremu gehiago terako, nahiz eta ez da normalena, jenti egunerokotasunien, kotxe hartzen da egunen, bizikleti hartzen lanea juteko, hori bultzatzen gabizenien, ba, igual asistentzie ekiparetie, parkin publiko bate dekon asistentzia, 24 orduko asistentzia batera, edo, bueno, edo municipalek hartzie hori zabaltzeko aukera bat, edo, bueno, osea, hori zozelan, bermatzie ez egoteko holako arazorik, galderi eta erreguen. Bai, eta gero beste bi galdera daukogu. Alde batetik, bueno, ja Jorgek aipatu dan bezalaxe, lan baldintzei buruz, hitz egin nahi dugu. Udan edo bero boladan daudenean, eta egun hauetan pairatzen ari garen bezala, eta udaletxeko aire girotuaren egoera ikusita, bai hirugarren solairuan ez dabiela, eta bai batez ere, lehenengo solairuan, 3 urte daramagu klimatizazio barik, galdera da noiz konponduko da arazoa. Ze urtero etortzen dira teknikariak eta bardin-bardin jarraitzen gara. Eta badakigu, soluzioa da, klimatizazio ekipo barria jartzea. Beraz, hori, noiz konponduko da arazoa. Eta noiz beteko dira, lan baldintzak, ez da. Eta gero bestetik, wifi edo internetaren konexioa, bai udaletxean, bai bibliotekan edo beste udal eraikinetan arazoak daude edo pairatu ditugu egun hauetan. Eta, bueno, daramagu hori egun batzuk konexio arazoarekin eta jakin nahi dugu, zer gertatzen ari dan eta zelan konponduko diren arazoak. Eskerrik asko. Ados beste galderarik daukazue? Ez? Bueno, Escota andereak erantzungo du bat, eta besteak hurrengo bilkurarako geldituko dira. Sí, quería explicar cuál es la situación con el comité. Tenemos una empresa de prevención de riesgos que se dedica de la, se, o sea, que hace todos los informes para la salud y la seguridad. Hay que decir que desde que comenzamos la legislatura, seguido se propuso el tener esta empresa porque era precisamente una de las quejas que había con que el comité hacía mucho tiempo que no estaba funcional, había muchos temas acumulados y la verdad que el comité está funcionando muy bien. Desde el principio empezó a trabajar cada 3 meses. Se han realizado un montón de actuaciones en función de los informes que se van presentando por la empresa de prevención. Y, desde luego, de esta empresa tenemos una persona que está aquí, presencial en el ayuntamiento, que como un trabajador más está todas las semanas en el ayuntamiento, que, como bien se ha dicho, toma las medidas oportunas, tanto de calor, de CO2 y de todo, y que, por supuesto, si esta empresa de prevención considerara que hubiera que hacer en estos días alguna actuación urgente, no hubiera tenido ninguna duda en proponerla, y no ha sido así. Sabiendo la situación de calor que todos padecemos en nuestras casas, en las calles y todos, porque estamos en una ola de calor que ha venido sin previo aviso, por parte de la empresa de prevención no se nos ha dado ningún tipo de indicación de que tengamos que convocar al comité antes. Es cierto que está convocado para el mes de septiembre y que con las mediciones que está haciendo, como siempre hace, nos propondrá las soluciones que considera que son indispensables para llevar a cabo actuaciones que solucionen lo que esta empresa entiende que pueda ser perjudicial para la salud de los trabajadores, que siempre estamos pendientes de ella y que precisamente por ese motivo es por lo que desde el principio se puso en marcha este comité, del cual yo, desde luego, en la anterior legislatura sí tuvo lugar, por lo menos como concejal que estuve aquí, no tuve noticia. Es decir, en 4 años jamás se nos informó ni de que este comité se hubiera reunido, ni de ninguna actuación que tuviera lugar. Cuando ahora, cada vez que se pregunta, decimos las cosas que están en el comité y no hay ningún problema para llevarlos a cabo, como se ha venido haciendo por parte de la oficina técnica de forma bastante eficaz y para poca queja de los trabajadores, que creo que están bastante contentos con el funcionamiento del comité. Eskerrik asko, eta wifiaren inguruan ere erantzun egingo dugu. Sánchez anderea, aurrera. Bai, arratsalde on. Zerbitzu teknikoetatik esan doskuenez, Bariku Arrasti GABA partean sortu zan lehenengo arazoa, udaltzainek informatu zuten horretaz, asteburu guztian egon ziren Ekinean eta hornitzaileekaz harremanetan, antza aberia masibo bat izan da, ez da izan gurea, behin zerbitzua errekuperauta geratu dira konexio batzuk ondino, informatikari batzuk dagoz hemen, zagoze, eta badakizue hori bueltatzen danean batzutan konexio batzuk edo enlaze batzuk ez direla hasieran konfigurauta zegozan moduan konfigurauta. Gure zerbitzu teknikoak harremanetan dagoz hornitzaileekaz, etengabe oin probaldi egoera baten gagoz, baina dana dala zehaztasunek eta txosten teknikoak hurrengo plenoan azalduko dire, edo batzordeetan, edo zeuen eskura ipiniko die. Eskerrik asko, honekin bukatutzat emango dugu gaurko plenoa. Eskerrik asko.